pixka nola bai esplikatzeko eta, bueno, hasitatik hasiko behar. Ikangoa jaso genuen kanteiteko, hasiratik argi genekan izan hartzen da herriko musikari guztik, ebaltzean guztik arteko elkarlan bat. Pixka kilometroaken espiritu ere izan izilatzeko, musikan bai. Eta, bueno, orduan jarri ginen harremanetan Usurbilen dauden talde diferentiarekin, musika taldea, teknilarik, o bakarlarik, eta bolotanon artean, abertzeoteik balgendun, eta bat, eta aurreneko bileretan 6-7 bat elkartu ginen, eta aurreneko bileretan, hasi ginen hitz pixa, bakoitzen nola iruditzen zitzaion izan behartzula kantak, ez da, gaitxaskorra, edo dantzagarria, edo bai, edo ez, bakoitzak bere iritzia zuen. Eta, egia esan, ez ginean erabat lanien hasi, letra jaso gendun arte. Eta, letra jaso gendun nian eta... Lehen letra jaso gendun nian, lehen gauza xokiatu garen zen. Hau, zer da. Baina, baina, gero, hasi ginean, letrak inamatizu jolastea. Orduan, sortzaileak hortan Ibergean letra hasieran igual gaude ohitutak gu geu bakarrik gure bakarradian sorkuntzara, orduan horren egiten den musika, gero letra hori bakoitzak, baina normalen orduan, letra ikusi genunen osartu eta esan genuen, zen jolasten hasi duzen pronto, letrak magia hori atea zuen bizilak duzune. Azkenean kilometroak da jarraipen bat bizila da, azkenean euskeran gainik, trastorak, daukan guztako importantzia hori dena iklaratzea. Da mugimendua, Eta horren, oso ondo pasa genuen, disfrutatzen genuen, elkar lan batin genuen, eta batez ere hori, Asko lagun dugu, elkarren artean gehiago ezautzen ginen denotik, baina musikalki igualez, eta koesiorako asko balio izan duen ariketa bat izan zen. Letra da esoizkoa eta irregularra. Zene, joan hendik, handik, orduan, da bizitza bezala, azkenean, soaz, banaventura batzuk, bizitza batzuk, eta hori da, azkenean bizitza da. Eta bakoitzak ja aportatu gentun kantan zati txiki bat, eta, osatu gendunean kanta, ja pasan ginean estudioko lanean. Eta, entzun dezuen bezala, ahots asko daude. Izan da pixka, kanta bat ahotsai garrantzia handia eman dituguna, musika beha, instrumentu egin ez? Daka azkenean base nahiko simple bat, eta ahotsan jokuan indegu egin bat indar hori, ez? Eta, 8 pertsonak kantatu dugu, eta estudio batean 8 pertsonak ez dituzu batean jarri kantatzen. Orduan indeuna da banak grabatu, instrumentua, bateria bajuak egin da bat, eta gero ahots bakoitza barrakak dira esartzen. Eta ahotsetan ebai, isladatzea generazio guazela. Edade guztitako pertsonak gaude erantzun. Hori netzako, kristona da. Azkenean kilometroak ere, generazio guazela aurrera eta jarraitzen eta bizi. Eta, azkenean ja kanta dela grabatu behar nian, esan behar da uniak ejuntziala grabatzea, izugarrizko lan egin zuela, eta Kristo Presa montatu zuela estudioan, baita hori du dira, Jaion eskuderan ikasulea, eta oso lan politia. Eta, ja dara bukatuta zeonian, igual pixkat, notatu edun behantzana sencillo ritmiko pixkat fortesio bat. Orduan gitarra baten beharra ikusi genitun, eta Ruben Caballero dituen, arezak ditu gitarraketan. Eta, hoxe izan da kantan bilakera, esango dut. Eta eskarrik asko jako gai, azkenean akerako dut. Esan, azkenean, elkar estudio grabatu deula, nasketa gitarra egin ditula, masteritza zitua Jonan Ordobikak, eta, hoxe izan da kanta gutxi hori, hola Esker, Ixar, Labrin, Juan, jako gai, emango dugu, zat. Azteko, ni esker zuei, honako abestio ditiatik, letra Eta, nik ez da gitz esan, porque, letra egin dizut, eta jazta, letra hor dago, eta nahi dunak irakurri dezala, eta ikusi dezala, baina, oso interesantia da, gehien interpretazioak, benetan hemen kakua hori dana, ez da, bai kilometroakek, zei interpretazio egin dezakun horrena, eta baita ere, bakarreko sortzaileak, ez da, batek esan duen ezela, bakoitzak hemen ari bat ditiatzen jo, eta, letra
esplikatzen jarrietan, oso zaila dana, eta da kaka esplikatzea bezala, o txiste bat esplikatzea bezala, ez da. Bueno, izena du lotzen gatxun, nik uste kilometroak eka urten egin duen gauza onena izan dudala gatxun lelua aukeratzea, iruditzen oso dana. Eta, nik lotzen eantxile otorri, iruditzen ditelako gure kakua da harila, ez da. Men auzolana eta askoikatu dira, nik esan duke herri lan, ez da. Herri bat digarako. Eta justu kilometroakek etorkizuna proiektatzen dulako, ez da. Auzolana beti atzeari dako gauza dira, eta beti pentsatzete herri lan garrantzatu, ez da. Komunidadia jendartu, ez da. Eta ikusi besteik ez dago, etxakik izan duen bezala, hor dauden belaunaldi desberdinak, abesten, eta letrake hoxe adierazten du, ez da. Hasi, aginean dazkogun meganiko zarrenetatikan, nahi ere zituzten usurbiltzaren meganitikan, diala Pirinetako kulturan adierazgarri mendebaldekoana, eta nik uste oso importantia diala, erren dazkogunak. Jarraitu udarrekin, noski, udarrei bertsolari da. Niretzako ikeragarrizko garrantzia eduki duna, iruditzen zait, persona analfabeto batek, ez irakurtzen eta ez idazten etzekinak asmatu zuen bere alfabetua, transmititzeko behar pentsatzen zuna, eta hor dakau Benjamin Liburuk egin zuen eskultura, eta hor darrekin bere logotik gotzatu. Eta gero gu, ez da, ari bat osatzen ari gara, eta ari hori ez da ari fizikoa, hori joan txikota bat zana, oso horrein ari bihurtu dugu, lokarria, soka, baina baita ere ari gerarako, eta ari gera herri gerarako, komunidadia. Eta komunidadia herri bada, eta herria emia da, herria emakumia da, emankorra dago. Eta nik uste horretikan azkeneko bertsu hori, azkeneko ginitxatoztinan, ika, noka, hori dara garrantzitsua. Eta bukaera, gatozkin, bagatoz, eta bukaera importantena goaztean, goazen.